nik ikusi taldaketa handi bat, osea, baina adibidez, uste garela, bos ekipo uz, bueno, uzi kontinental, baina gari, bos baino gehi xa uste Espainia bakarrik, orduen ja ikusi taldaketa bat bastante nabarixa eta garrantzitsua, ez, azkenian, ba, hor ikusten da, unke sea, laguntza bat badauela, indar bat atzetik eta gero eta gehiago doiela. Bai, bueno, garazik esan daren moduen, gero eta neska gehiago gara be, eta hori azken nien be, nivela ba, igo itzen deu, eta hori be aukera gehiago da, ozai, ekipo gehiago aukera gehiago. Bai. Bai, bai, ez nik lehen urten marri den parte hartzeko aukera izan, baina igual, hori, ez dut hartu egin zertatik azen, lehen urteko demoraldian orain aran izan zen, ba, ez genuen nahi beste aukera auki hola kanpoa juteko, baina bai, egia da, adibidez, Nafarroan hasi ginela ez, huelturreko maiako karrera baten, ba, ekipo honenak etorri zen, eta hor argi zion ez, zugarrizko diferentzia zeola, ba, gure maia eta beraien maia gara bera, igual, ba, bai, hori izan liteke diferentzia handena, gero guk, ba, Gambleten baten kontra ez, ba, berakin ateatzen gara lasterketetan, eta hori. Ondiakon aldaketa hori nabarixia dela, orduen bagu, ateratzen gare, eta nik uzet goguekin, ez? Azkenian, olako karreratan parte hartzia, ba, aunque sean bat ditzu plus hori, esatia, na, ostra, honekin parte hartu dut, baina handikan, ez gazen ben, baina, ni mucho menos. Bai, bai, bai. Lehenengo biderra, ba, esatezu, jo, que guai, baina, gero ya esatezu, uff, gintza, bez. Baina, hori, azkenien guke dekoguna da, juvenietatik, ba, pasetan garela, ba, elite maiara edo. Eta, klaro, ba, hor, justo lehiatzen zara, ba, Bambleuten egaz, eta, bueno, azkenien jente hori, ba, klarudeko zein da bere bidi eta bere helburu, eta, ba, igual gu, ba, ikasten gauz, eta honin igual ez dakigu norarte gure dugun heldu edo. Eta azkenien, ba, hori, karrera gardinen, ba, maia diferente, oza, maia diferente daunezkan atzien, be. Eta gero ez dakit afizionatu, mutien afizionatu dugu maiakin dagoen aldea, ba igual, bai, hemen gero guk Espainia megin eta Kopa Espainiak eta lekin dira, baina baita ba, kanpo ateratze gehala zenbait karrera itea, bai, hemen afizionatu batzuk, baina, hoi ez dakit, ez aldea asko egizien notatzen egia esan. Ikulten dut, gainera horrek, en plan, txokabintzuzkun eta kometau ginen ekipuan, adibidez, jeneak erosten dagoa ekipuen maiotak da, hola. Eta gufi jau gare, da zela maiot gehiago, laboralekoak, euskadikoak baino. Eta horrek adibidez txarrit izuzkun, zezgin jure espero. Baina hori, gero animatzerako aldien olokesea, nik usteo gehiago juten dira mutien karretetara. Baina behintzat karretaran taula nik usten da jendia, erosi daura gure maiota, eta hori eskertzen da, ez? Nik usteo zu, eta itxotzu ilusinu azken nian, nosake. No, klaru daue gure gizartean no nino ez dauzela aukera bardinek neskentzako eta mutilentzako. Ta, bueno, nino gehizau kirol munduen edo. Nik ez tekot olan eluru zehatzik, lehen esan gaur moduen no nino gazti gara. Ta, bueno, nik gure dana ba, albeste ikestie eta talien laguntzie. Ta, hori, niretzako untze ikasketak preferentzia dikie, hasi que gero ya ikusko gu, ya, zelan doien gezie, baina, bueno. Bai, ni baita amaiak esan duen bezala, azken ikasten jarraitzea eta esforzatzen jarraitzea, eta hori, ba, gero, ekipoai aldan modun laguntzea, eta bueno, ba, ezakit ezaukatola ikusikoa, ez? Aber, ze pasatzen, baina ikasten jarraitzen eta azten jarraitzen. Ba, nik, eurak esan dagoena, azkenian, azibik gare bai beste modu datzutan ez bakarrik txirrendari bezala. Baina, bueno, txirrendari itzen, ba, pixkat, ba, ber, nora nioltzen hasin, ez? Ez dakit, oza, ez dakot desespentau eta nora nioldu binaz. Ez, jutea ikusten, gustora nahen bitxartian itxia, eta, ba, hori. Hori, nik uste dut gizarteek emakumeen kirola bigarren mailako kirol moduen ikusten dauela. Ta hori azkenien ba ez dakit, aukera gitzea duko guz. Azkenien ba, bueno, mutilea hasi die temporadie. Ta nik holan nabaritzen dutena holan ez desberdintasun handizena
karreratan dauen jenti igual ikusten ta hori azkenean geiza, o sea, beti dauz holan konparazioak nesken ta mutien artean da ta erklaru da biologikoki diferentia galela ta kapasitate diferentiek deko uzelaz, baina azkenien kirol bakoitzak disiplina ta disiplina bat eskatzen dugu, eta azkenien disiplina da konpromiso hori ba, danuntzako bardin edan, eskentzako eta mutientzako. Ta hori, ustote batzutan gehizago baloratzen dela ba, hori mutien kirola, generalen, ustakit. Bai, egia da, ba, geroz eta generio animatzen ari dela bakarrik eta ikustea, eta bueno, hori baita ba, nizaten ari den bisibilitate handiko batik handa, egia da. Oraindik asko daula betzeko, baina bai, hemen dela urte batzutako egoera ikusita ba gaur egun ikuste ba telebistan eta holako mediotan ba handitzen ari dela pixka bat bisibilitate hori, baina oraindik ikuste lan asko daula aitzeko. Bai, bai, ikusten duzu bezala ja hasi ateratzen ta azkenien asko gare. Ta egon die arazo larrei, ze, claro, azkenian sartzia, adibidez, ba bikarrilienean ba igual ez dago beste arazo. Baina karretera batzuk diela, o sea, bai, txikia. Na bateko bakarita dana. Eta claro, sartzia hor igual 160 pertsona, ba ez da logikuna. Ze, ez da bastazu atragarera batera, ba bueno, igual. Baina hori, epitzen ginen arazo horrek, ze gu adibidez atratzen ginen berandu hau, baina eurak arrabago izuzkuen guri, oza, ni juvenil bezala eta eurak 23, eh? Bai. Eta, orduen, klaro, elten ginen bide hortara, zala super, oza, ez dagoela lekuik, inoiz pasatako iztia, eta, klaro, kristonekoak sortezien, eta, bueno, oin eskertzen da, ba, aztia, ba, pentsetan gugaz, eta aztia itxen olakoak, baina nik uste dut bai hori zen zala zalako uzi. Baina, Espainia, oza, Kopa Espainia edo Euskaldun baten, aldaketarik nik ez dut igarri, bintzat. Bai, bueno, egia da, ba, iru urte hauetan edo, ba, txekendan horretan mundu asko aziala, ez, ba, gerozetan eska gehiago gaude, guad ibidez, bai, nire ezpa eta bai nire hasi ginen, ba, horiako txekendari eskolan, ian eska bakarra ginen, edo oso gutxi ginen, eta gaur, ba, gaur egun, ba, talde, bai, kaetet da bai junior maiako talde handi bat atera dute, eta, bueno, gaur de bai ikustea, ez, gerozeta, eta neska gehiago animatzen nahi diala txirrendularitzan astea, eta aldaketan handia hori, eta gero ba, bestela, ba, Espainia maian eta hola, ba, bai, adibidez Movistar taldea ateratzea, ez, nesketan, ba, bai, aldaketa handi bat izan zela, ez, World Tour maian, hemen Espainia maiako talde bat ateratzea. Eta hori, gero beste aldaketa, ba, hasieran garazik esan duna, leheno, ba, Bizkaia eta Sopela bakarri zedela, hola, bin, ekipo guzi esaten denak eta bain ba pilo bago dela, ez zehoi aldozatik amire ba kopudu hori eazin dara. Ba, esan lehiago zen eten bezala, azken urtetan ba onditu indala daukan bisibilitate hori. Eta horrekin batea, ba nik uste baita azkuntza hori horregatik izan dela, ez? Azken batean, ba jendea gehi animatzen baldin bada ikustea, ba gero, ba beratik angatozen generazio, edo, ba bendikan du baino gaztego dianak, azkenean hori ikuste baldin baute, ba, bai, telebistan edo, bueno, ba, sare sozialetan edo Instagramen eta lako lekutan, ba, azkotza horrekin jarraituko duela, baina hortako, ba, de baita, hori zuke esan dezen bezala garantzitsua da, ba, zuek laguntza hori ematea. Ana Van der Breggen, bai. Bastante da, azkenia, bai, ba, ampeuten bat, badibidez, bai, bastante referente da. Ba, Mavi García, ba, nizan testeban, ba, euken, nire ekipuan, eta nire txat izan referente. Nete, esan, nire kasuna dibidez, bueno, ani biarte, ja, utzintzen bizikleta, baina, ba, ni txikian intzanetik anbetidan nik ikusi izan du eto horrez, eta gero, ba, ba, suerte izan dut, ba, berarekin, berakin entrenatzea, eta argun, ba, betidan ikizan da, bifiskat, ba, behidatzen nintzen, pertsona ez da, gero ba baita nire izpa, azkenen etxen beti dani ba, oi, behan gatik anasun nintzen bizikletan eta. Azkenien, ba hori, erreferentiek eukitzie, ba, daneskak izetie, ba, guretz, oza, azkenien gu, ostra, gure lako neskak diela ikusi aldugu, eta guk be, horre aldua garela, ba, ez dakit, pentsa bat dugu edo,
horra altxeko aukera dauela ikusi aldota. Hori, honi nioen neska gitxiago gara, oza, neska gitxi gara, baina referentiek dauz, eta referentiek dauz amen eta kanpoen. Nik uste dut, a ber, azkenian, ba, amaiak esan dagoena, buelta asko maten dagoela bizitzak, eta hor duen gu justo, ba, edo zaren afora ez hori esaten dan bezala, edo referente izateko fata jako hundio kanpizka. Ja. Baina hori. Nik bereiek esan duten duga ez. Nik uste dut ikan, momentu enten, argi da bizit, ba, bai, komparatzen bali mazu, ba, bai, Carlos, ba, gure adinekoa da, baino, es que es una comparatu momentu enten ikan, komparatzen bali mazu, ba, bai, Carlos, ni ezakit, ba, bereiek esan duten moduda, bizitza bueltasko matitu eta arduan ba ezakit ikusi indarkoa ze pasatzea, baina ezak bat ingo presa egite ez ezakit. Pasatzen aldi bada, ba, ondo eta estena, ba. Ba, nik uste dut, gukon bakarrik alduguna esan da, ba, animetako, txirrenalitza ez zara mutilena ez ebez, portuan, ba, guztan bajatzu eta ikusten bozu atentzioa ditzen zula de lukesea, ba, animatzeko, ikusteko, eta gustora badau, jarraitzeko, ze kutsinak abadoi ebiria zabaltzen eta aprobetxatzeko. Ba, hobetzen egin dela egoera, baina guztuan bide luzea auko lehete portun, ba, gure partetikan, ba, oie, animatu jendea ba, ba guri ikustea, eta, bueno, ba, emakumen txirrindularitza, eta, bueno, emakumen kirola ez generalen bultzatzea, eta, bueno, ba, gu jarraituko dela ez, guri gehien hausetzen zegoen aiten, eta baita ba beste kirolak ba, apoiatzen, zaki. Uste horre, apurke, ba, gauzek, hobeto doazela, da garazik esan da, moduen txirrindularitza ez da mutilen gauzte bat, azkenien hori, gure gizartean estereotipoak dauz, baina estereotipoiek apurtu biguz, eta bakoitzak etxe beragure da benak.